Agur guzioi, bideo honetan erakutsi nahi dizuet e, nola erabili YouTube e, zuzenean e, grabatzeko. Naiko interesgarria da, ekai e, onak e, ateratzeko, alegia ikusen zunezko materialak e, grabatu alizateko zuzenean, e, etxetik, e, edo nondik, e, oso material e, erabilgarriak izan daitezke bai irakasleentzat baita... E, ikas lehentzatere eta ikas dezagun oain nola egiten den zuzenean YouTube-etik eh, grabatzeko. Urratxak hemen eh, jarri dizkizuet, eh, zehazki onakoak dira, lehenengo tabein eh, zero urratxa esan genezake, ordenagailua eduki behar duzu eta ordenagailuan web eh, grabazioak egiteko, gogoratu ikusentzunezko grabazioak direla, beraz, eh, normalean oain egungo webkamerek eh, badute eh, audioa hartzeko eh, aukera ematen dute alegia. Eta horrez gain, konexioa, internetekiko konexioa, ere eduki behar duzu, zuzenean grabatuko dugulako gure webkamera erabiliz e, lehenbiziko urratzean YouTubeen kontua eduki eta hasi saioa, horretarako nahikoa da Gmail baldin badaukazu edo Google Plus arean baldin bat zaudete, dagoeneko badaukazu aukera hori eta YouTubeen erraz-erraz sartuko zarete eta ba, bideoak grabatzeko gauza izango zarete berehala. E, YouTubeko elbidea hor daukasoe, ipinita, eta interfazea da eh? Azkenean, integrazioak gertatzen ari da, Google Plusekin, eta orduan ba, eh, ikusten duzue eh, Google Plusen eh, daudela gauza guziak eh, integratuta da, dagoeneko. Hemen eh, ikusten da goikaldean aizu zen gure kontua, e, kontuak erantzeko hemen daukagu e, daukau otoia eta saioa isteko. Kasu honetan beraz, e, nik izena eman dut eta hor e, ikusten dira nire arpide dunak, laure dut e, eta e, niri interesatzen zaidan hauain da hain zuzen boto jau, subir, e, bideoak igotzeko. E, ez dugu hori egingo, baina e, derrigorrez boto bidez e, sartu behar hain zuzen e, zuzeneko grabazioak egiteko. Klik egiten dugu botoi horretan eta e, hause ageri zaigu hain zuzen e, fitxategiak autatzeko eta igotzeko e, sistema daukagu hemen erdian baina guri hori zaigu interesatzen, interesatzen zaiguna hain zuzen da hemen e, zutabe honetan daukaguna handitu egingo dugu edo txikitu handitu obeto horrela errazago ikusiko duzue eh? eta hemen E, beraz bideoak sortzeko ba, aukera batzu dituzue, alde batetik e, e, grabazioa zuzenean e, guri interesatzen zaiguna, botoia usakatu eta bere ala grabatu izango dugu web kameraren bidez, baina beste aukera batzuk e, ere bat dituzue, esate bat diaporamak egiteko, hemen sortu, ditugu diaporamak, e, hau sakatuz eta gero janautak e, egiteko Google Plusen bidez e, bideokonferentziak egin al ditugoo zenbait e, ikaslerekin ba harremanetan egoteko eta guztiok e, ba e, elkar ikusteko eta bukatzeko hemen bideoak editatzeko aukera. E, esan bezala orain e, klik e, egiten dugunean txikitu egingo du apur bat, klik e, egiten dugunean hemen konturatuko kontura gara hain zuzen, ba webkamera e, agertuko saigula, kasu honetan e, nik amatatuta daukat, hemen ager, ageriko da eh webcamera horrek hartzen duena eta zuzenean grabatu izango dugu hemen klik eginez, grabazioa hasteko botoia dago eta horren erraza da. Gero zuzenean e, igo aldugu e, youtubera Eta eh, editatzeko aukera ere izango da, jakina, horren errazada beraz, bideoak zuzenean grabatzea youtuberen bidez.